Arratsaldeon. Hasiera emango diogu osoko bilkurari. Gogoratu Jon Oloizolaren osoko bilkuretan dituen boskak, Itziber Aranberri alkateordeari eskuorditu dizkiola. Orduan, lehenengo puntua daukagu 2024ko urtarrilaren 30ean egindako bilerari dagokioren akta onartzea. Hemen zerbait ez baldin badago ezer. Aldeko botoak, aho batez. Bigarren puntua, 2023ko ordainsarien igoera osagarria onartzea. Ikusita antolakuntza batzordeko diktamena, proposatzen dien akordioak hauek dira. Lehenengoa, 2023ko urtarrilaren 1eko ondorioekin, Logoi Udaleko funtzionarien eta langileen ordainsarietan 0,5ko igoera osagarria sartzeko akordio hartzea 2022 urterako ezarri diren urteko ordainsari osoei dagokienez. Bigarrena, Ane Beiti Arriola Andrea, Josu Arraita Aranburu, Aitziber Aranberri Uranga, Andrea Arriola Ferrer, Blanca Larrañaga Iriondo, Ariana Nogales Babarro eta Baristo Rodríguez Rabano jaunak 2023an ekitaldian jasoko dituzten ordainsariei urtarrilaren 1etik ekainaren 17 bitartean karguak utzi zituzten egunera arte 0,5ko igoera osagarria esartzeko akordio hartzea. 2022ko abenduaren 31 indarrean zeuden ordainsariekin alderatuta eta antzinatasuna dela eta legokiena kontutan izan gabe. Hirugarrena, Maialen Gurrutxaga Uranga, Junzu Beurre Ros, Aitziber Aranberri Uranga, Andrea Arriola Ferrer, Ariana Nogales Babarro, Inigo Loyola Garate, Atsegin Luzuriaga Mendizabal eta Aser Araujo Iglesias jaunak 2023ko ekitaldian jasoko dituzten ordainsariei 0,5ko igoera osagarria esartzeko akordio hartzea. 2023ko uztailaren 15etik aurrera arduraldi esklusiboko eta partzeleko regimenaren eginkizunak esleitu zitzaizkien eguna antzinatasuna dela eta legokiekena kontutan izan gabe. Laugarrena, 2023ko ekitaldirako arduraldi gabeko zinegotzi bileretara joategatik eta udaltaldei dagozkien diru izendapenetan 0,5ko igoera osagarria sartzeko onarpena ematea. Eta bosgarrena, aipatutako igoerak 2024ko otsaileko nominan ordaintzea, aldiz atzerapenak martxoko nominan ordainduko dira. Zerbait komentatzeko? Proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Hirugarren puntua, daukagu adinekoen eguneko arreta zerbitzuari dagokion tasa onartzea. Kasu honetan, antolakuntzako batzorde informatzailearen irizpena daukagu, eta proposatzen dien akordioak honako hauek dira. Lehenengoa, epigrafea gehitzea, zerbitzu publikoak eskaini eta jarduera administratiboak burutzeagatik tasak arautzen dituen ordenantza fiskalean. Hitzez hitz, 0,628 epigrafea adinenkoentzako eguneko arreta zerbitzuagatik tasa. 36 euro hileko eta pertsonako, 18 euro hileko baldin eta pertsonarrek gizarte izaerako laguntzari jasotzen badu. Ekarpena egin beharko da kontutan izan gabe, saio guztietara edo batzuetara joan den ala ez. Ekarpena urtean 11 hilabetetan egingo da, abuztuan izan ezik, eta zerbitzua abuztuan ere ematen baldin bada dagokion ekarpena egingo da. Bigarrena, guztia, 30 egunez jende horrean jartzea proposatu da, izan ditezken erreklamazio erogarrak aurkezteko. Era berean, aipaturiko epea igarotakoan erreklamaziorik erogarrik aurkezten ez baldin bada, aldaketa horiek behin betiko bihurtuko dira. Zerbait komentatzeko? Proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Laugarren puntuan, daukagu elogio estarta kaleko 5 eta 9 zenbaketan, bakoitzak 5,9 metro kuadroko dituen 3 lursatien kalifikazio juridiko aldatzeko espedientea erabakitzeko. Kasu honetan lurralde batzordearen
irizpena daukagu, horra agertzen diren aurrekariekin, eta proposatzen akordioak hau etxe dira. Lehenengoa, Eulogesta eta kaleko 5, 6 eta 9 zenbakietan, bakoitzak 5,89 metro kuadro dituen 3 lurzatiren kalifikazio juridiko aldatzeko onarpena ematea. Lurzati horiek herri jabaritik jare egiteko eta ondare ondasun gisa kalifikatuta gelditzeko. Bigarren alkate Andreari ero uralegez ordezkatuko duen alkate ordeari eskumena ematea, jare egindako lursaien harrera egiteko tokiko erakundeen ondasuenei buruzko 8.3 artikuluan xedatutako ondorietarako. Eta hirugarrena akordea Eulogesta eta kaleko 5, 6 eta 9 zenbakietako jabekideen erkideoi jakinarazteta legez ezarrita dagoen eran. Zerbait honi buruz, orduan proposamenaren aldeko botoak, hau batez. Bosgarren puntua daukagu 2024ko martxoaren 8-rako adierazpena. Emakumeen nazioarteko egun honetan, bidezkoa da gure gizarteak historian zehar eraldaketa feministak eragin dituzten emakumeen belaunaldiekiko zorra aitortzea. Bai genero agindu eta genero estereotipoen aurkako erresistentzietan, bai mugimendu feministaren borroka kolektiboetan. Sistema patriarkalak emakumeen ideiak ikusezin bihurtu ditu eta haien aktivismo politiko eta soziala ukatu ditu. Beraien aldarrikapenak isilaraziz eta komunitateen aldeko lorpenen ebidentziak ezabatuz. Gainera, sistematikoki eskutatu dira jatorri eta tradizio kultural desberdinetako emakume arrazializatuen, lesbianen, dibertsitate funtzionala duten emakumeen eta adineko emakumeen ekarpenak. Zehazki, arreta jartzen dugu adineko emakumeen egungo belaunaldian sistematikoki estereotipatu eta diskriminatua den belaunaldi horretan sozialki garrantzirik gabeko bihurtu duten horretan. Gainera, ikusezintasun hori ahulezia handiagoko egoerak eskutatzen ari da. Hala nola, prekarietatea eta pobretzea, nahi ez den bakardadea, osasun arazoak eta indarkeria matxista motak. Emakumeen ahalduntze prozesuak tradizio teoriko, politiko eta filosofiko feminista baten oinordekotzat hartzea eskatzen du. Horregatik, adineko emakumeek dituzten jakinduriak eta errealitatearen ikuspegi kritikoa balioestea lagungarria da memoria historikoa erreparatzeko. Konponketa horrek aukera ematen digu gure aurreko emakumeak ezagutzeko eta iragana, oraina eta etorkizuna lotuko dituen belaunaldien arteko transmisioa bermatzeko. Martxoaren 8an, emakumeen nazioarteko eguna dela eta erakunde ezberdinek eskura ditugun estrategia eta mekanismo guztiak sustatu behar ditugu. Genealogia feminista ikusarazteko eta emakumeekin historian izandako hausturak konpontzeko. Udalok, herritarrengandik hurbilen dauden erakundeak garenez, aukera eta ardura dugu toki eremuan emakumeen belaunaldien historia berreskuratzeko, eta emakumeek eta borroka feministek udalerrien bizitzari eman dioten balioa aitortzeko, adineko emakumeen egungo belaunalditik hasita. Beraz, Elgoibarko udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Emakumeen memoria historikoa aitortu eta berreskuratuko duten proiektuak garatzea, genealogia sortzeko, hurbileko erreferenteetatik hasi eta tokiko bizitzan eragina izan duten talde feministetaraino. Une historiko bakoitzean, tradizio eta ingurune kultural guztietan, sistemarekiko erresistentzia eta erantzuna artikulatu duten mugimendu feministak aintzatesten laguntzea. Ezagutzak eta esperientziak trukatzeko belaunaldien arteko topaketa eta elkarrizketa guneak babestea. Ahalduntze feministarako eta adin eta baldintza desberdinetako emakumeen aliantzarako guneak izan daitezen. Emakumeen ikusgarritasun soziala sustatzea ikuspegi intersekzionalaz, bereziki adineko emakumeena, bere aniztasun osoan eta emakumeen zahartzaroari buruz gizartean nagusi den irudi eraldatuz adinean
eta estereotipoetan oinarrituta. Adineko emakumeek esparru publikoan dituzten esperientzietan eta harreman eta partaidetza moduetan arreta berezia jarriko duten proiektuak bultzatzea, haien aniztasun osoan. Errenta baxuenak dituzten adineko emakumeei, bereziki alargunei, ahalduntze ekonomikoa bermatuko dieten diru-sarreren eta pentsioen eskaera babestea, eskumena duten erakundeen aurrean eta konpentsazio neurriak aztertu eta artikulatzea. Adineko emakumeentzat, bereziki alargunentzat, dauden laguntza eta prestazio ekonomikoak ezagutaraztea. Udal eskumeneko laguntza eta zaintza zerbitzu publikoak indartzea, beren herrietan, adineko emakumei autonomia eta aktibismoa mantentzea ahalbidetzeko. Adineko emakumeen aurkako indarkeria matxistaren eragina eta hura gauzatutako moduak ikertzea eta horietan sakontzea, emakume horien errealitatera eta beharretara egokitutako erantzunak artikulatzeko. Berdin sarearen bidez, eudelen eta emakunderen laguntzarekin, udalerriak emakumeen tokiko memoria berreskuratzeko abian jartzen ari diren ekimenak ezagutaraztea eta ikusaraztea. Maite berri irakurri dizuek aurkeztutakoa. Agerikoa da, zaintzen krisi batean murgilduta gaudela agerikoa da, eta ez dira atzokoak krisi honi erantzun nahi dioten mugimendu eta ekimenak. Hala ere, nabarmendu nahi dugu, pasaden azaroan zaintza sistema publiko komunitarioa ardatz, Euskal Herrian greba feminista orokorra aitzindaria izan dugula. Bizitzari baldintza duin eta justuetan eusteko apustu egiteko unea da. Horrek begirada feminista eskatzen du erakundetatik, bultzatzen ditugun politika guztietan, diskurtso hutsaletatik, elkarlanerako eta sistema publikoaren defentsarako bideak ezarri eta eraikitzeko garaia da. Elgoibarren egindako lanketaren ondoren ere, bi dimentsiotan ardaztu ziren aldarrikapenak. Alde batetik, eremu pribatuan, emakumeek familia eremuan bereziki egindako lan ordaindu gabea ikustaraziz, eta bestetik, feminizatutako eremuetan egindako lan ordaindu prekarioa salatuz. Argi geratu zen, herritar guztien bizitzak ez dutela berdin balio gure herrietan, eta emakumeen gainean erortzen dela zaintzaren lan karga gehiena. Honek dakarren ondoriotako bat, feminismoetatik izendatutako lanaldi bikoitz edo hirukoitzak dira. Beste gauza batzuetan, emakumeei haien denbora eskaintzeko aukera kenduz, izan lana ordaindua, militantzia politikoa, soziala eta abar. Hau da, boterea zentzu zabalean eta gaitasun politikoak sortzen dituzten alor horietan guztietan egoteko aukera murrizten zaigu emakumeei. Honen eraginez, denboraren banaketak desparekoak gertatzen jarraitzen dute, eta emakumeek zaintzen ematen duten denbora horretan lan hauetatik ardurarik hartzen ez duten gizonek boterea metatzen jarraitzen dute. Egoera honen kontziente izan behar dugu eta horri erantzungo dioten politika publikoek emakumeek boteretzera ere eraman beharko lukete. Horretarako ezinbestekoa da gobernantza feminista aurrera eramatea. Gobernantza feminista berdintasun politiketan historikoki kokatua izan da. Berdintasun planen zutoinetako bat bezala eta honi gobernu ona esan zaio. Egiteko moduei egiten denari baino gehiago begiratzean datza. Demokratizazio prozesu bat da, oro har, lehentasunak definitzeko beste begirada bat. Jarduteko eta lan egiteko prozeduretan aldaketa. Gobernantza feministari buruz ari garenean, lidergo transformatzaile bati buruz ari gara, eta beharrezkoa da ikuspegi feminista txertatzea aurrera eraman nahi ditugun prozesu subiranistan. Garrantzia eman behar diogu publiko eta komunitarioaren arteko harremanei, elkarrekin sortzen diren bidegurutze berri eta ardura partekatuei. Ezin dugu ahaztu, komunitatea ez dela norbanakoen batuketa soil bat, lurralde batean bizi diren eta menderakuntza sistemak sortzen dituzten eta bizi dituzten izaki taldeen multzoa baizik. Amankomuna kudeatzeko erantzun kidetasuna behar dugu, beraz, eta horretarako argi izan behar dugu politika bizitzaren eremu guztietan artikulatzen dela. Beraz, zeharlerrokotasun erradikal bat martxan jarri behar dugu, hau da, estruktura estankoak apurtu behar ditugu eta sail ezberdinen artean proiektu konpartituak eraiki eta kudeatu behar ditugu.
Behar izan nabarmen eta erronka handi hauen aurrean gure herriak dinamika eradatzaile eta partekatu bat abiatu behar du. Erakundeetatik alegin eta konpromiso hori aitortuz, proposamenak eta aldarrikapenak jasoz, eta topaketa eta elkarrizketa guneak bultzatu eta indartuz. Horregatik guztiagatik, Elgoibarko udalak honako hau erabaki du. Zaintza mahai bat martxan jartzea, bakardadeak identifikatu, zaintza sistemari buruzko analisi egin eta honen konpromiso kolektiboari heltzeko estrategia publiko komunitarioak diseinatzeko eta abian jartzeko elkarrizketarako erabakigune bat sortu, parte hartu beharko dute besteren artean udal teknikari eta kargu publikoek, eragile sindikalek, sozialek, mugimendu feministak eta bestelako herri mugimenduek ere. Etxez etxeko laguntza zerbitzuaren diagnostikoa, eredu eta funtzionamendua egokitu, berrantolatu eta zerbitzu publikotasun batetarako bidea jorratzea. Elgoibarko etxeko langileen egoera identifikatzea eta aztertzea, zerbitzu sozialen eta tokiko kolektiboen bidez, eta haien lan eta bizi baldintzak hobetzeko programa integralak abian jartzea. Besteak beste, kontzientziazio kanpainak, etxe bizitzarako eta langileen erroldarako eskubidea bermatzeko ekimenak, aholku zerbitzuak eta abar. Euskal Herriko mugimendu feministak herrian bultzatuko dituen dinamikarekin bat egitea eta martxoak 8ko deialdiak babestea, herritarrei bertaratzeko deia eginez. Mugimendu feministak bidezko eta berdintasunezko gizartea lortzeko egindako eta egiten duen ekarpena eta lana aitortzea. Txikitik handira eztabaida hasiko dugu, Oriana. Vamos a votar a favor de la declaración institucional sobre el 8M de Eudel, ya que se realiza con el consenso político de todas las formaciones. En el caso de la moción presentada por EH Bildu nos vamos a abstener, ya que estamos de acuerdo con algunos puntos que se plantean. De hecho, muchos de estos puntos se están llevando a cabo desde el área de bienestar del Elgoibar, o si no se están llevando a cabo, se van a realizar en un corto o medio plazo. Pero no estamos de acuerdo con algunos argumentos que se plantean en la moción, ya que se han dado muchos pasos en este tema de los cuidados desde el Ayuntamiento del Elgoibar. Por ejemplo, se está trabajando en el proyecto de Zaintza Lab, se está conectando con los ciudadanos y ciudadanas del Elgoibar para ver qué necesidades tienen en este área. Se han mantenido entrevistas con las y los cuidadores y con las personas que cuidan, y creo que es un tema que tenemos muy presente desde el equipo de gobierno. Itziber. Bueno, zaintzarako eskubidea danona da, baina erantzukizunare bai danona da, neurri berdinean ere bai, erantzukizun kolektiboa daukagu gai honen inguruan. Ezin dugu bizitzaren zaintza kolektibo ahulenengan utzi beti, ze ematen du alde batetik gizarteak, beraien beharra eta beraien garrantzia, nolabait onartzen du, baina eta sarbide mota bat, nolabait sarbidea ere eskaintzen diegu, baina gero era berean ez zaizkio oinarrizko eskubideak ematen edo eskaintzen, eta erabateko zaurgarritasun eta bazterkeria egoera batetara kondenatzen ditugu. Gure lurraldeko zaintza erregimena batez ere familian oinarritzen da, familietan oinarritzen da, eta badago joera ere nahiko nabarmena zaintza zerbitzua privatizatzera, eta ez bakarrikan zaintza zerbitzu, baizik eta etxeetako zaintza ere bai, pixkat eremu pribatura eramatea. Azpikontratatzeko pertsona bat edo nadalako. Baina era berean, gero zaintzari lotutako zerbitzu publikorikan ez daukagu, apenas daukagu, geroz eta gutxiago ditugu. Une honetan, Euskal Herrian, uneko 9 inguru izango dira zerbitzu publikoak eta gainontzekoak dira zerbitzu pribatuak. Orduan, beharrezkoa ikusten dugu zaintza lanak demokratizatzea, beharrezkoa ikusten dugu zaintza politika berriak eraikitzea. Gero etxez-etxeko zerbitzua aipatzen du gure mozioan, eta egia da, kasu honetan, udalei dagokiela zerbitzu honen eskumena, udalek, udaler bakoitzak zerbitzu honen ezaugarriak arautzen ditu nolabait,
baina egia da zerbitzu honek daukan potentzial guztia ere ez dela aprobetxatzen. Badaude aukerak zerbitzua pixkatxo bat personalizatzeko gehiago eta bueno, zerbitzu hortan beste gauza batzuk ere gehitzeko, ugariagoak izateko. Gainera etxezetxeko zerbitzuan enplegatzen diran profila, emakumeena kasu honetan betikoratzen ari gera, gehienak emakumeak dira eta zerbaitegatik da emakumeak jornada partzialak, oso soldata bajuak, oso sektore individualizatua da ere bai, sindikalizatzeko aukerak oso mugatuak dira kasu askotan, KPI-a eguneraketak lortzeko eta batzutan izugarrizko borrokak egin behar dituzte. Beraz, berdintasunaz hitz egiten dugunean, politikoki zuzenak diran diskursoak eta ohikoak izaten dira, martxoak 8 inguru honetan, baina gero realitatea oso tematisa da, eta erakusten digu, honen diskurso hauen atzian eta gero borondate falta ere badagoela, Guk uste dugu bakarrikan egungo zaintza sistema hau eraldatuz, honekin apurtuz lortu dezakugula gauzak aldatzea, berdintasuneko eta emakumeen parte hartze zuzena bermatuko duen gizarte bat sortzea, non erabaki politikoen prozesu horietan erabat txertatzea emakumeak eta parte hartzea, beraien parte hartzea bermatzea eta ez bakarrikan irudi bezala. Eta gero Eudelen manifestua komentatzearren, bai aipatzen da genealogia feminista eta adineko emakumeen aitortza aipatzen da. Manifestu honen helburua da, izan da, Emakunde eta Diputazioan atera duten kanpaina horrekin bat egitea. Izan da, manifestua da atera da modu erabaki itxi baten ondori bat izan da, eta EH Bilduren irizpideak edo martxoak 8ko ulertzeko era eta proposamenak ez dira aintzat hartu, adierazpen honek ez dio erantzuten ez zaintza sisteman analisiari, ez da gobernantza feministan sisteman analisiari. Andrea. Bai. Udal gobernuak aurkeztu duen mozioa, Arianak esan duen bezala, Emakundetik datorkigu eta Eudelen bertan gauden herri guztiei bidali digute adierazpen instituzional bezala onartzeko. Alderdi politiko guztia gaude ordezkatuta Eudelen eta horregatik uste dugu Elgoibarko alderdi guztiak onartu behar dugula proposamen hau. Gaurkoan, guk aurkeztutako mozioan, historian zehar eraldaketa feministak eragin dituzten emakumeei aitortza zor diegula uste dugu. Sistema patriarkalak emakumeak ikusezin bihurtu ditu urte askotan. Emakume ezberdinen ekarpenak ezkutatu egin ditu. Sistematikoki, estereotipatuak eta diskriminatutak izan gera. Eta horren ondorioz, prekaritatea eta pobrezia, bakardadea, osasun arazoak eta indarkeria matxista mota ezberdinak izkutatu izan dira. Adineko emakumeak dituzten jakinduriak eta ikuspegi kritikoa balioestea lagungarria izango da memoria historikoa erreparatzeko. Udalok ardura eta aukera dugu emakumeen belaunaldien historia berreskuratzeko eta borroka feministak udalerriaren bizitzari eman dioten balioa aitortzeko. El 8 de marzo puede traer a debate muchos temas diferentes y así debe de ser, porque la igualdad de los derechos de las mujeres hay que trabajarlos desde todas las perspectivas. La moción que ha presentado EH Bildu recoge el tema de los cuidados. Nosotros queremos evidenciar que es verdad que son las mujeres quienes se siguen encargando mayoritariamente de los cuidados, tanto remunerados como no remunerados, y que este reparto se da de forma desequilibrada por la clase social, por racialización y por estatus migratorio, y que corresponde a las administraciones liderar políticas públicas feministas para revertir esta situación. Euskadin, garapen ekonomiko, kultural eta ongizate maila handiko gizartea da. Eta naiz eta berdintasun politiketan ahalegin, lan eta baliabide guztiak erabili, oraindik ibilbide luzea dugu emakumeak eta gizonak rol tradizionaletatik bereizteko. Eta oraindik ere, urrun gaude emakumeak gure oinarrizko eskubideak eta benetako berdintasuna erabat aplikatzeko aukera izango dugula ziurtaratzetik. Zainketa lanaren ardura familiei eta emakumeei egozten dien eredu batetik gatoz, eredu familista eta feminizatua,
emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna bermatzen ez duena. Eraldatu behar den eredua da, eta hortan ari gara. Euskadi gizarte gisa badabil jada zainketen paradigma aldaketan eta zainketa eredu propio, publiko eta komunitario baterantz aurrera egiteko inarriak finkatzen ari gara. Zaintza eredu diferenteak daude. Gu, zaintza eredu berri bat eraikitzea proposatzen dugu, erantzunkizun publiko eta komunitariokoa. Lidergoa eta erantzunkizun publikoa bultzatzen jarraitzea eskatzen duena, baina aldi berean sektoreen arteko lankidetza indartzen duena. Personalización y profesionalización de los cuidados. Un sistema que priorice el cuidado en casa. Un sistema inclusivo e igualitario. Un sistema en el cual se incremente la coordinación sociosanitaria, reforzando la comunidad, garantizando la sostenibilidad y la calidad de los cuidados, partiendo de la gobernanza colaborativa. EAJaren euskal zaintza eredua, sendoa, eraldatzailea, feminista eta komunitarioa da. Bigarren txandari ekingo diogu Ariana zerbait esateko. Ez, Aitziber. Zaintza sistema aldatu gabe, berdintasunez hitz egitea azkenean da retorika hutsa. Etxezeko zerbitzuan azpikontratatuako eredua da nagusi eta eredu privatizatzaile honek azkenean egiten duena da langile horiek, pobreziara bideratu. Eta etxezeko zerbitzuan, bai, 2023ko mozioa aurkeztu genuenean, bai eskatu genuen etxezeko zerbitzu honen diagnostiko bat egiteko, erabiltzaileen beharrak aztertu eta zerbitzuaren funtzionamendua nolabait egokitu ere bai, ez? Guk uste dugu zerbitzu honek intentsitate aukerak handitzeko badituela, arreta ordu gehiago sartu eta Elgoibarren bakardade ez hautatuan dauden pertsona horiek identifikatu eta hori zerbitzu honen barruan sartzeko aukera ere aztertzea. Eta gero hitz egiten duzu zaintza publiko komunitarioa, nola hitz egin dezakezu zaintza publiko komunitario bati buruz eredu baten batean zaintzako zerbitzu publiko guztiak privatizatzen ari zareten bitartean. Ez daka zentzu handikan. Eta zerbitzu publiko bat enpresa pribatu bati edo fundazio bati ez deitzen zaion momentuan erabaki hori hartzen badin bada behintzat, horren erantzunkizuna, zerbitzu horren erantzunkizuna erakunde publikoan gain izaten jarraitzen du. Eta, kasu honetan, udalaren kasuan. Eta orduan, udala ezin da bukatu bakarrikan zerbitzuaren araudi orokorrak ezartzera edo baldintza orokorrak ezartzera. Erakunde publikoak herritarren beharrak zeintzuk diren aurrez ezagutu behar ditu. Osea, zerbitzu hori martxan jarri baino lehenago. Eta gero zerbitzu hori martxan dagoen bitartean ere bai, egin behar dira, ebaluaketak, azterketak, zorrotzak. Egin behar dira ikusteko zerbitzu hori funtzionatzen duen edo ez duen funtzionatzen. Eta nahiz eta zerbitzua esleituta egon, era berean ere egin daitezke ekarpenak eta hobekuntzak. Eta ez bakarrikan, ez gauditza egiten bakarrikan zenbat erabiltzaile dauden edo zenbat ordu kopuru sartzen dira, baizik eta zerbitzu honek herritarren bizi baldintzak, herritarren bizi kalitatean eragin positiboa eta eragin ona daukan hori ikusi behar da, aztertu behar da eta bermatu behar da ere bai. Hori da azkenean, ez, helburua izan beharko litzateke. Zerbitzu baten helburua izan beharko litzateke, ez bakarrikan zerbitzu ematea, baizik eta ongizatea bideratzea, herritarren ongizatea bideratzea. Beraz, guk etxeziko zerbitzuaren publifikazioaren bidea jorratzea eskatzen dugu, Solaluzera adibidez badaukagu horren zerbitzu publikoen adibide bat, etxeziko zerbitzuan, eta argi dago, berdintasun formala, ez, legeak izaten duena, eta gero berdintasun errealen artean arrakala nabaria dagoela, eta aldaketa hori ez da emango egungo zaintza sistema hori eraldatzen lortzen ez baldin bada. Eta gero, aipatzen duzu zuen mozioan, emakume pensionisten egoera sozioekonomikoaz hitz egiten duzue, gogoratzen duzuen 2023ko mozioa aurkeztu genuenean, izan guk aurkeztu genuen, baina izan duintasunaren mozioa zen, duintasun elkartearen mozioa zen, eta mozio hartan gutxieneko pentsioak 1.080 eurora konpensatzea eskatzen zen.
batez ere adineko emakumeak ziren, pobrezia egoera horretan egoera zaurgarrienaz pairatzen zutenak eta bar, eta hori datua mahai gaineratu genituen, eta ikusi genuen behien egoera zein zen, ez? Zuek ezetza bozkatu zenuten, kasu hartan, eta aipatu zenuten, gutxiengo pentsioa konpensatzea, kotizatzaileentzat ere bai, ez zela justua izango aditzera eman zenuten. Azaroko 30ko grebako ardatzetako bat izan zen ere bai, zaintzan aritu diren adineko emakumeak batez ere ez, hainbeste urte zaintza lanetan eman ondoren jasatituzten ondorioak eta ze ondorio izan dituzte, bai ekonomikoki eta bai bizitzako beste arlo batzuetan ere bai. Eta greba hori eretzen duten babestu. Eta orain aldiz, duela 5 hilabete ezetza eman ziozuen gai bati, oin batean adierazpen honetan, puntatako batetan sartzen duzu. Guri, gutxienez, harrigarria bada. Beraz, genealogiaz, memoriaz eta egun adineko emakumea daukaten errealitateaz hitz egitea ondo dago. Gu ez gaude horren kontra. Eta EH Bildu gainera jarraituko du emakume hauen defentsan orain arte jarraitu duen bezala. Baina, bai eskatuko genizueke koherenteak izatea eta konsekuenteak izatea aurkeztu zuen adierazpenekin. Beraz, aipatu duzu onartu beharra dagoela, udaletan aurkeztu den Eudeleko manifestu hau onartu beharra dagoela, alderdi guztia daukatela ordezkaritza eta onartu beharra dagoela. Udal batzuetan agian, komentatu zen atzo, dan hau batez onartu dela adierazpen hau. Kasu batzuetan igual egon daitezke, araudiak, udal bakoitzan araudiak desberdinak dira, eta kasu batzuetan hau batez onartu beharra dago, onartu behar dira adierazpen guztiak, bestela ez dago aurrera ateratzerik adierazpen bat. Kasu honetan ez da horrela gertatzen. Hala ere guk ez dugu oztopatuko Eudelen adierazpen hau. Ez dugu oztopatuko. Alde gutxiago gaina, martxoak 8 inguruan hitz egiten duen adierazpen bat. Beraz guk abstentzioa bozkatuko genuke. Eta azkenik esan, harro gaudela Euskal Herriko mugimendu feministak urte hauetan egindako lanan eta egindako borrokan uste dugu gainera guztiona dela, eta bat egiten dugu martxoak 8ko, martxoak 8an mugimendu feministak egindako dituen ekintza eta mobilizazio guztiekin. Andrea. Euskal Herriko erakundeek eta emakundek nola ez, gure herrian gertatzen ari diren aldaketa sozial eta demografikoen jakitun dira. Begirada feminista, betaurreko moreak beti dituzte ipinita. Eta guk esaten dugu zaintza eskubide eta erantzunkizun kolektibo bat dela. Eta gure zaintza eredua lidergo publikotik defendatzen dugula. Baina ere bai, iniziatiba soziala ere parte hartu behar duela. Euskal gizarteak gizarte ehun sendoa eta aktiboa du, baita zainketan ere. Eta hori aitortu, baloratu, zaindu eta sustatu egin behar dugu. Guk Euskadiko 3. sektore sozialak zaintzari egiten dion ekarpena balioan jarri nahi dugu. Adibide bat ipiniko dugu zaintzaren esparruan. Elgoibarren zaintzala proiektua eraman da aurrera eta bertan sartu eta bizitzen fundazioa parte hartu dute Elgoibarren udalaren laguntzarekin eta Gipuzkoako Foru Aldundiak finantziatu du. Proiektua arreta eta zaintzako gure errealitatean oinarrituta dago eta Elgoibarko ekosistemak aztertzeko prozesu bat izan da. Elgoibarren proposamen berritzaile bat nahi dugu eta hortarako egin dugu proiektu hau, kalitatezko zainketen premiekin bat datorrena. Parte hartze prozesu bat izan da, bertan parte hartu dute 75 urte baino gehiago dituzten pertsonak eta beraien familiarrak eta profesional moduan zaintza lan egiten duten pertsonak ere parte hartu dute. Eta proiektu horretan irten dira Elgoibarren zaintzakin lotuta ditugun programa eta baliabide ezberdinak, batzuk Eusko Jaurlaritzatik datoztena, beste batzuk Foru Aldunditik. Eta ere bai Elgoibarko udalak aurrera eramaten dituen programak eta baliabideak. Eta hauen artean, etxez-etxeko zerbitzua dago, zuk esan duzu, etxez-etxeko zerbitzua aldatu egin behar dugula. Guk uste dugu, etxez-etxeko zerbitzua, Elgoibarren ematen den bezala, oinarriko zerbitzua da, astian 7 egunetan ematen dena, pertsona batzuk zerbitzu hau jasotzeko 14 zentimo ordaintzen dute, ez dugu uste diskriminatzen duela etxez-etxeko zerbitzua, nola ez.
Eta ere bai, badakigu guk bezala beste udalerri batzutan subkontratatu egiten dela etxez etxeko zerbitzua, adibidez, Azpeitxin zuek gobernatzen duzuen udaletxe batetan. Guk uste dugu utopiatik haratago errealitatera etorri behar gerala eta komunitatean sinistu, eta guk hori egiten dugu. Las instituciones y las asociaciones están haciendo un trabajo increíble para crear un programa de cuidados en Elgoibar y por nuestra parte, por parte de los partidos que estamos en el gobierno, continuaremos poniendo en el centro el cuidado de las y los algoibartarras. Y además de los servicios que se prestan hoy en día, si en algún momento surgieran cualquier otro nuevo servicio o cualquier otra necesidad, no dudamos en poner los mecanismos necesarios para responder a ellas. En nuestro plan de legislatura dijimos claramente que estamos trabajando por una sociedad de cuidados y seguiremos haciéndolo. Guk ez dugu zuen mozioa onartzen, Arianak esan duen bezala ez gaude bat ados zuen mozioarekin, baina ez dugu aurka bozkatuko. Abstenitu egingo gara, zainketen eredu tradizionalak ez duelako bermatzen emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna. Erabateko eraldaketan baten gaude eta ahalik eta adostasun handien askatzen duen gaia dela uste dugulako. Ni bakarrik esan, guri oso harrigarria iruditzen zaigula guk aurkeztutako proposamenari zuek ezer ez planteatzea. Atzo, zuk esan bezala, tokiko gobernuan alkateak galdetu zizuen zer egin behar zenuten testuani buruz, esan zenduten, zuk esan zendun, ezen dutela ezer pentsatuta, edo, ezen egun erantzunik eman, baina bai, aurkeztu zenduten zuen proposamena. Baina zuen proposamena beste gai baten buruz da. Osea, guk aurkeztu gendu proposamen bat, eta proposamen horreri ez diozu erantzunik eman, eta alderantziz beste mozio bat aurkeztu duzue. Eta, esan dozu ez dozuela kontra bozkatuko, alde erez, guk pentsatzen genuen baietz, ikusita beste herri batzuetan, beste udal batzuetan esan duzun bezala, baiezkoa bozkatu dutelako. Baina, guk elkarlanean sinisten dugu, eta gure ateak beti zabalik jarraituko dute elkarrekin lan egiteko, gai hauetan ere noski, eta azkenik esan, gobernuak gauden alderdiak ere bai, mugimendu feministak gure herrian egingo dituen ekimen eta mobilizazioetan parte hartuko dugula, eta gonbidatzen ditugula algoibartar guztiak bertan parte hartzeko. Elkarrekin indartsuagoak garelako eta izango garelako. Eskerrik asko. Bozkatu ingo dugu. Adierazpenaren aldeko botoak, abstentzioak, 10 alde eta 7 abstentzio. Eta bigarren bozka, EH Bilduk aurkeztutako mozioaren aldeko botoak, 7 abstentzioak, 10. Azken puntua, eskaria galderak. Bai, Itziber. Ikusi dugu prentzan Sigma auzoan bi palmondo botako direla, iragartzen. Palmondo hauek botatzea osasuntsu egon da, iritzegu, zakeria edo, zaigu zuzena iruditzen, jakinda ondo daudela eta beste lekuren batean landatu daitezkela, izan ere, palmondo hauek daukaten balio ekonomikoa eta balio estetikoa ere handixa da, eta horregatik aneko genuke eskatu palmondo horiek Elgoibarko beste lekuren baten birlandatzea. Eta gero bigarren eskaera esan ditzake, gelditzen da argi onartu berri dugun zuhaitzen ordenantza horretan, ez da ezer azaltzen osasuntzu dauden zuhaitzekin zer egin, nola birlandaketa nola antolatu edo nola egin edo nola bideratu, Orduan eskatuko genuke ordenantza honetan honi buruzko araudi bat jasotzea, ze momentuz bakarrikan dago zuhaitz gaixoen kasuak bakarrikan ikusten dira ordenantza honetan.
Bai, komentatu palmondoan inguruan lehenengo analizatu itxan dela, kasuz kasu, soitz bat kendu edo aldaketen emat dagoenean, teknikoki analizatzen da, hortako udalak daukan ekipa batekin, zein bidan kasu bakoitzean. Kasu honetan, palmonduak daude afektatzen inguruko egiturara eta bat. Orduan, euren txostenan arabera, segurtasun falta dau, ero segurtasunakin ere, arazoak eukitzake palmondoik horregatik. Analizatu da ere aukera horiek birlandatzeko beste leku batzutan. Teknikoki eta ekonomikoki oso zaila da hori aurrera eramatia. Hori mai gainean eduki dugu eta kostu ekonomiko desproportzionatu eduki dezaken lan bada. Horregatik, kasu honetan, erabaki da palmondoei kentzia. Beste kasu batzutan, berlandatu alba da, proposamen hori beti batzen da mai gainean, baina hortaz aparte analizatu behar da kasu bakoitzean, ze kostatzen du hori horrek eta biable dan edo ez. Eta biabilitate ekonomikoa ere, mai gainean egoten da, eta analizatu behar dan, gauza da, kasuz kasu. Eta kasu honetan, esaten dizuten bezala, prozesu hori egin da, eta horregatik hartu da erabaki. Bai, justo bigarren eskaera zen, ordenantzan sartzea birlandaketei buruzko araudi bat, edo, mintzat, txertatzea zerbait honen inguruan, ze bakarrikan zuhaitz gaixoen kasuak azaltzen dira. Orduan, zuk esan duzu kostuen araberako, kostuak garrantzia daukala, eta, nik ez dakit nola arautu beharko litzateken, momentuan, baina, bai, utzi zaigu garrantzitsua alako beste kasu baten aurrean, nola jokatzea, esatea, diskrezionala, baizik eta arauta egotea alik eta, pixkat objektiboa, erabaki objektiboen hartu alizateko. Hasiera baten analizatu daiteken gauza da, begiratuko dugu nola indaiteken hori, eta ordenantzan puntu hori nola sartu daiteken, edo ze kontekstutan sartu daiteken puntu hori. Analizatuko dugu eta batzordietan ere komentatuko nola egin dezakegun hori. Zerbait gehiago komentatzeko. Nik martxoa badator, martxoak 8 hitz egiten da, baina Elgoibarko udaletikan elkarlanean martxo osorako egitarau potente bat ateratzen da, bialduko dizuegu bihar bertan, gauza potentiak datoz, eta nik uste mereziko duala, gonbidatu da noi parte hartzera, gai oso aktualak daude, eta uste dut mereziko duala bertan egotea.